Kaixo, bideogida honetan karbonioko egutegiko atalai buruzko hainbat xetasuno emango dizkizuet, bai, nola funtzionatzen ikusiko dugu. Zinbraren beste horren zeakin oso horreza da, zinbraren erabiltzea genuen egutegin oso antzekoa da, bai. Hemen daukezue itxura, badakizue hemen karbonioen ezkerretako zutabeetan vertikal hontan dauzkezuela zeak, aukerak funtzionale desberdineta pasatzeko hemen dauzkezue egutegirena, bai? Eta irikitzen zaiz ja nire egutegiko atala, hemen dauzkezue nire egutegiko hitzorduk, baukuz ematea hilabeteko itxura, astekoa, egunekoa, bai, aste laboralekoa, eta hemen posible zuen aldatzea batetik bestea, gaurko egunez jartzea edo bueno, aste batetik edo bestea pasatzea. Vale. Hemen ikusten zuen bi atal ditula, egutegi honek, alde batetik nire egutegik eta gero bestaldetik etiketak. Etiketak postan bezala, bada guk lehendik sortuta dazkeun etiketak, posible dut gehiago sortzea ez, lehen sortu dauzketen etiketak, bai, posta mezuk sailkatzeko edo baitare hitzorduk sailkatzeko. Bai? Aurreko bideogida batean aipatu bezala, posible da mezu batek etiketa bat baino gehiago izatea. Bai, posible da mezu bat digitaldeakoa eta ikate heldutasun eredukoa izatea, eta beste hemen hitzorduta. Vale? Orduan etiketa burua itxikot eta irikiko iteu agendan atalau, bai, egutegik. Vale. Irikitzea eta ikusten zuen dauzketela egutegi desberdinek, egutegi multzo bat, bai. Deno dakeu egutegi orokor bat izenekoa, borratu ezin dana, deno sortzeigu, eta deno dakeu baita ere gero zaborrontzi bat, zakarrontzi bat, berta pasako iteunak, ezabatzeiteun egutegik, bale, hau bik deno dazkeu. Ikustezue denak dodela fondo ikonoa azaltzea, baina fondo txuri batekin bezala, posible izango nuke aktibatzea bat edo nahi detenak hemen ikusi ahal izateko, da aktibatzea dituten egutegik, azalduko zaizkit nire egutegiko atal honetan, hemen ikustezue, badaudela 3 egutegi txepetxa bilera gela mikroinformatika sistemak, eta nirea aktibatuta, bai? Kentzea dauzket, eta soilik ikusi, nahi detena. Nahiko banuke denak ikusi, hemen eman todos los kalendarios, eta denak aktibat zeizkit, eta posible izango nuke baita ere, denak kentzea. Orduan, bi egutegioik aipatu bezala sistemak sortutakoa norbearentzat. Gero azkeu beste batzuk, ikustezue aurreko aipatu genuen bezala gezi bat, gezi more bat, ezkerrealdeari joan gezi more bat, nun horrek zatiten hemen dauden egutegi hauek sistemak, hau da, eskola guztiako sortutako egutegi dien. Adibidez, hemen dauzket ziklotako ordutegik, hauek ikasturte hasieran beti tutorek sortzeituen ikastegi egutegik izateie, eta nik irakasle bezala soilik klikatzet ikusteko nola dan, nik irakasle bali manaiz, nire rola kaso honetan da soilik ikustekoa. Eta gero dazko baita ere, hainbat espazio, kaso honetan txepetxagela, hemen grabazio egiten ari geha txepetxagelan, ikusi nahi bat txepetxagelaren okupazioa zein dan, hemen azalduko litzaiguke. Eta jakiteko nik gero okupatu, adibidez, areto nagusia baita ere, areto nagusi, areto bat, okupazio desente daukena, okupatu ordeken jakin nahi baldin badet zein den bere okupazioa, ikusi ahal izateko. Orduan, nik hemendik posible dut, txepetxagela hartu, eta nire zerdatik borratzea, areto nagusia baita ere borratzea. Ez du izan nahi egutegi borratzetenik, baizik eta esan nahi du bakarra da nire bistatik kendu indetenik. Posible dut, baitrazea hau klikatu izkioz, enkontra ruso konpartidu eman izkioz, areto nagusikoa beharrize berreskuratzea hemen dauket. Horren kenduta jarri, guk ikusiko dugu nolain. Eta gero posible dut, batzuk adibidez hau bezala, nik sortzea, egutegi bat nik sortzea, beste bat, eta partekatzea jende desberdinekin, ikusiko nuke zeinekin partekatzeten informatika alorra edo eta zer rol emate joten egutegi hortan, hori posible da. Orduan, ikusita hemen ze zati diteon eta hemen
hilabete itxura, aste itxura eta egun itxurakoa, egutegi bat, hitzordu bat sortzea baino, gauz erresagoik ez da, bale? Adibidez, suposatu, sortu nahi ditela hemen arratsaldeko iruetan joango naiz, gela bat okupatuko delako eta libre daulako, bale? Hor klikatuko nuke, azaltzen bazizue bista txikixoa, badakizue beti bezala bista handigoa nolain, eta titulo del evento jarriko nuke, etasi kordikin, Moodle bilera. Orduan, partizipantek izango lek hemen etasi koordinatzaileak, adibidez, bai? Eta jarret irutatik irutardita, eta imaginatu, zabezela, 00, jarrikot, areto nagusia, bale? Biak bilak eta itit, zimran ite deun bezala, bale? Orduan, beste gabe, nahi gogorazpen bat jartzea, edo errepikatzea astero, edo ikusiko nuke, personalizatza boket, baina beste gabe, hemen zean, jar dezaket, gai zerrenda zein dan, bai? Sustxun, markatu. Hemen, gai zerrenda zein dan, eta jarriko nuke. Bale, iru balima ditut, hemen nola, eta listo, bai? Eta honek dauke besteik, dauke fitxero bat gehitu nebari bat, gorde, baina hemen importante izango litzeke, bidaltzea. Orduan, eta koordinatzaileentzako bilera bat, areto nagusin, ekainen 10-en, astelenen, goizeko, arratsaldeko, 3:00. Bialdukot, eta jazta, bialduta dau, eta hemen txedau. Hemen ikustea, alde batetik nire egutegin dau, kenduko nuke, baina areto nagusia hartuko banuke baitere, hemen azaltze zait. Posible da hemen baitare, imaginatu, muitzea, hontan nahiko intuitiboa da, hartuko areto nagusiko hau, adibidez. Posible izango nuke hau, muitzea, beste, barkatu, nirea. Barkatu. Muitzea beste egun batean, Orduan, aldaketak bialtzeie zei, bileran parte hartuko duenei, beti dau alde batea edo bestean muitzea. Eta hitzordu hartuta, beti eukiko nuke etiketa bat gehitzea, adibidez IKT pedagogo zerrena balima da, eta horra salduko zait zeakin, Orduan, ikustezue, erresa dela, egutegina, eta ez daukela beste inolako problemaik. Jakin behar duna da, ze egutegien sistemakok, gukin partekatzeienak, eta guk gure egutegikin zeite duen.